Eusko Legebiltzarrak Madrilgo gobernuak martxan jarri dagoen tokiko administrazio razionalizazio eta jasangarritasuneko lege proiektua ezezko esan dut. EH Bildu eta baita PNV eta PSek ere lege hau aurrera ateratzeak gure tokiko entitateei atzera ezinezko kalteak eragizkiekela uste dute. Gaurko Legebiltzarreko ezezkoekin Hego Euskal Herriko instituzio eragile nagusiek ezezko borobila eman diote lege hori. Gaurko erabakia Nafarroako Parlamentuko ezetzari eta beste herri eta herrialde mailako beste instituzioez ezetzari batzen da. Eta epe laburrean de instituzio gehiago batuko diela uste dugu gainera. Euskal Herriak beste behin de ezezkoa mundotzo Madriletik datozen inposaketei. Madrilen boteria zentralizatzea eta privatizazioa ateak irekitzea helburu dauten inposaketari hauei ezezko eman zaila. Euskal Herriak beste behin de lege honek bi helburu nagusi dauzko. Alde batetik, botere instituzionalaren zentralizazioa eta sektore estrategikoan privatizazioa.